2022ko urtarrileko udalbatza izango dugu gaurkoan, eta erregu galdere eta iatu aurretikan 5 puntu eukiko itxugu, batetikan aurreko bilkurako akta eukiko dugu, ondoren udaleko erabaki eta kudeaketaren berri emango dugu. 3. puntuan, Domingo Ibai Barriaga plazaren erabilerari buruzko hitzarmena udala eta kalebereko komunidadian, jabekide komunidadian artekoa. 4. puntuan, udalbiltegia eremuaren xehetasun azterketaren behin betiko onarpena plantatuko da, eta 5. puntuan, Angulan arrantzari moratoria adierazpena ekarri deu, aurreko hilian esan bezala mai gainean gatu zena berriz hartzeko. Eta ondoren erregu galderak eukiko itxugu. Beraz, hasiko gea aurreko aktakin, oharrik, zuzenketaik, proposamenik. Beraz, 2021ko abenduaren 30ko udalbatzaren ohiko osoko bilkuraren akta onartutzat ematen da. Ondoren, dakau udaleko erabaki eta kudeaketaren berri ematia, eta puntu hontan hasiko gea esaten, Jose Angel Lizardi Agirre Gomez Korta zinegotziak errenuntzia aurkeztu doala, uko zinegotzi kargua lagatzeko borondatia agertu doala, eta orduan udalbatzari berri ematentzako ondorengo urratsak ematen jarraitzeko. Bere postua bihardan tramitazioa egin ondoren, Xabi Egurbide izango da, bere postua betetzea etorriko dana, eta gauzak ondo datorren hilian, espero daigun gure artean izatia. Hori, bakizue, kredentzialek eta Madrida bitxaldu behar dezkaera, handikan nahiatu ona, eta, bihar diazen pausuak eta ematean ian, kargu hartuk egu mai hontan. Hori esan da, batetikan Jose Angelekin gogoratzia eta eskertzia batetikan legealdi hontan indoan 2 urte terdi pasatxo honek, eta jakina aurretik ere, aurreko legealdixan alkateri izan zen, aurki hontan ibilizan mai hau zuzentzen, edo zuzentzen saiatzen, ibiltzen gehan bezala, eta beste gabe eskerrak ematia, nik uste mai honen izenian, herri osoan izenian, eta neure izenian ebai, azken baten alkate batetik beste alkate batea, eskerrak ematia, eta indako urte guztiak, lehenago ere egin zituen eta, urte hori guztiak herrixan alde emandako urte guztien eskertza agertzia publikoki. Horren iruditzen zat, ez da izaten noizkua, baina iruditzen zat zeuek ere zozegiz batzuk nahi bazue adierazi eta tan ere jasota gatzeko, Jon da Inigo zozen ebezue aipatu zeuena. Ez, esan dezu zauk, zen beharrekoak, baina gure aldetik ere, Jose Angeli eskerrak eman, 10 urte egon da, udaletxe honetan, azken 10 urtetan, 4 alkate bezala eta 6 oposizioko zinegotzu moduan, baina aurretikan, bere gazte denporan ere, kultur zinegotzi izan zen gazte zala, da beste 4 urtera egin zan. Orduan guztira 14 urte dia, erraz esaten da, baina hemen gozenak badakigu 14 urte zer dian, ez? Eta hori jakitzeko nik uste dut, Richard guztiak animatu, hemendikan urte terdira hauteskundiak izango dira, eta bakoitzak bere siglak, edo gehixon gustatzeko alderditzen zerrendetan, baina animatzeko erregintzan alde pausu bat ematen, eta nik uste dut, Richard Danok, askotan izaten dugu, baina Richard Danok behin edo behin pasatu beharreko esperientzia dela, hainbeste kritika eta gaizki izan baino konstiente izateko gauzak zenba kostatzen dian, zenba lan dagoen atzetikan, eta esperientzia hori bizitzera nik uste Richard Danak gonbidatuko nituzke. Eta hori izan da, esan dezu, Xabier Egurbide izango da zinegotzi berrixa, beraz, aurpegi berri bat eta gaztiago bat, eta gaur ni hemen hoi, Xabi falta dalako gaixorekan dagoelako, baina ni ez izango bozera maile berrixa, Xabier Eizagirre izango da gure bozera maile berrixa, orduan ditugu guk ere gure taldean aldaketak, eta, zimaz, eskerrik asko eman, Jose Angeli.
nik, eskertu lehenengo alkateari, luzatutako hitza Jonsakalen inguruan, uste dut bai konpartitzen doala, bai ontako daukagun berakiko sentiberak. Ni bera ezagutzeko gaitasun aukide, eta azkenengo bilegaldi 8 urte, itxienez, eta benetan esperientzi oso baikorra izan da, pertsona oso urbila, langilea morratua, eta hizketan egiteko eta gauzak konpontzen saiatzeko beti prest ondana. Gure partetik bentzan, gure taldetik dakau oso rekuerdo ona, eta, Jonek esan duen bezala baita ere, esan nahi genioke, eskerrak egindako lan guztiagatik, eta Jontzuk luzatu duzu oso hitza proposak baita ere, jendiaren partizipazio buruzkoa udaletxean, eta egisa da. Da gauz bat, jendiak saiatu egin beharko litzakela. Jose Angel izan da eredu bat, bere urte buzetan, hemengo batzuk ere, bagara, eta da esperientzia bat, herriak, udalak, eta besterak behar dutela, eta parte hartze hori, dei hori asko apreziatzen da. Bestetik, Jose Angeli opa diogu, hemendik onena, hemendik aurrea. Beste modu baten ziur dakigu, herrixan eragile bezala jarraituko duela. Eta aldi berean, etortzen dian zinegotziari, Xabi Agurbide eta Xabier Eizagirre, gure onena opa diogu, eta lanerako prest etorriko dira, gube bai, lanen beraikin lanerako prest batzen gara. Erki, Jose Angelek mez izoan parentesi hori itxitxa, jarretuko deu, eta 2021ko abenduko alkate ebazpenak jaso dezuez, hordakazue jasuta beti izaten duna, zehose baldin bakazue komentatzeko, eta bestela zein momentutan ere galdetzeko modukoa dira, zehose sakondu nahi izan ezkeo. Aipatzeko zehose? Ondoren dakauz 2021ko hirigintza ebazpenak, 275-etikan 281 bitartekuak, hor, zehose, aipagarri, niri aipagarri gertatu zat gitxi izan diala, normalian geixo izaten diata, eta arrazoia, COVID-a. Hor, eukigen duzen zea batzuk, aparejadoria eta irigintzaten ikaixe ontzian COVID-akin falta, eta horren, horrek ekarri deu, abendukuak gitxu izatia eta urtarrilekoak geixu izango ia. Osa, datorren hilian zerrenda luziau eukiko dugu, Eta, ondoren, 2021ko azaroko eta abenduko ongizateko ebazpenak goratzen bazatea, abendukuan, arazo bat izan zen, da azarokoak pasatu gabe gatu zian, da horretxio dakartzagu gaurkuan. Hor, ikusiko zen duen gizarte larrialdietarako laguntza mordoska bat datorrela, baina, dakigunez, gizarte larrialdietarako laguntzak banatzen dira urtean bitxan, eta bat izaten da abendua, ez da? Hoi da, eta horrean da kopuru handi hori. Erki, zose aipatzekoik, aurrengo dugu orduan, eta, nire kidiai hitza eman aurretikan, aipatuko itxute kontutxo batzuk, pixka motzian izango hoien inguruko sakontasun egon nahiko balitz, urrengo ere gai moduan trata ditzakegu. Batetikan, debabarrena ponentzia ari da lantzen legebiltzarrian, eta horren helburua da, Eusko Jaurlaritzak hartzia debabarrena eskualdia, diru laguntzatarako eskualde berezi moduan, eskualde herrixan izendatuta dauden beste 4 eskualderekin batea, debabarrenare multzo horretan sartzia. Eta, horren lanketa
ari da ematen legebiltzarrean, eta aidia eskualdeko eragile ezberdinak deitzen. Alkatiokin hasi zian, herri danetako alkatia jungian berta, eta pixka bat izan zen eskualdian inguruan hausnarketa partekatu bat erakustian, eta gero herriko egoeraren berri ematia, eurak ponentzian kontuan hartzen nahi dian adierazle batzuen gainean, ez da subjetibotasunetikan, geixo da objetibotasunetikan, eurak manejatzen nahi dian adierazliak erabiliz, ez da. Eta, horren inguruan ibilinean, eta aidia astean egun baten eragile ezberdinak deitzen ditue, arlo sozioekonomiko batez ere industrialeko eragileak izatea, irakaskuntzakoak, agente pilo bat, ez da. Eta horren lanketa jaurlaritzan ematen ari bada ere, eskualdian eta herrixetan ere eman beharko dugu, ponentzia honek iraungo dugu 7-8 bat hilabete, aurreikusi digutenez, eta horren bukaeran etorri leikeneako ere, pixkat herri bezala ere prestatu beharko gea, eta askotan esaten duguna, ez dia prozesuak urte betekoak, ez dia epe-motzekoak, hor zabaldu leike aldi luze baterako prozesu bat, eta horko kokapena ere, pixkat herri bezala, ez dakit ze formatu izangoan, o iruko izan beharkoan, o batzorde bat baino geixo izango dianez ikutzen diazenak, zehose transversala antolatu beharko deu, hor etorriko dan ezein da dauana, baina etorriko dan plangintza hortan mutrikuk ere bere kokapena eukitzeko. Esan deten bezala, manejatzen ari diazen adierazlietan, precisamente, gu ez goz oso ondo kokatuta, baina herri bezala iruditzen badakaula nun kokatu, ez da? Hor erabiltzen diazen adierazle nagusiak izaten dira alderdi sozialetikan eta lanbide aldetikan, hau da, langabezia tasak eta pobrezia mailak eta RGI perceptoriak eta horietan gure eskualdian gu ez goz egoera txarrenian, gu baino okerro badi herri batzuk, eta normala denez, haiek bere indarra, bere posizio hartuko dugu, baina geuk ere, geure lekua hartu beharko dugu horrez. Eta esan deten bezala, ez da urte bateko, ez da 2 urteko kontu bat izango, eta orduan, geota toki gehiotan entzuten ari dan, edo hauteskundiak datozela, ez da, horren, hauteskundiak ere hordoz, horizontian handikan, baina horre ongo dia, eta hauteskunde aurreko, baina hauteskunde osteko prozeso bateri izango danez, nik uste danontzat izango dela hori garrantzitsua, ez da. Hori esan da, medioetatik entzungo gendun baitxare, propina harra jaso degula, eta la jaso dugu, 181.000 euro etorri zakuz estatutikan, diputazio bitxartez, estatuak horre COVID-ai aurretxeko estatu mailako administrazioek indako esfortzuak eta indako gastuak eta indako aleginak nolabait konpensatzeko edo eskartzeko, diru fondo bat ipini zoan, eta bandatu zuen komunidade autonomueta, eta Euskal Herrira edo Euskadira aiatu zan fondo hori banatu zan fondo foralan banaketarako erabiltzen dian irizpideak baliatuz. Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, eta ondoren Gipuzkoa jautako diruak ere, irizpide horiek erabiliz, guri 181.000 euro eman digute. 181.000 euro horiek, 21eko 2021 eta 2022 bitxarteko zubi hortan eman danez, ebazpena 21ekoa da, baina kontabilizazioa 2022an ingo dela edo egitia proposatu digu aldundiak. Horren hortik bideratuko da. Ez da diru bat erabiliko duguna kontuak eta apaintzeko, etorri da eta hor sartuko dugu, eta modu bat edo bestea
saku handira remanenteako kopuru bat izango da, bueltaka ez da. Baina, bueno, bintzat, importantia, diru hori jasotzia. Zango dut baitxere, bueno, jaurlaritzarekin, bueno, aztontan pare bat batzorretan komentatu den geixa, portuetako, edo portuko dikian luzapenan inguruan, horre ondian notiziak eta portuko zuzendaizakin datorren asteako bilera bat konbokatuta dakat, hasiera baten bilera instituzionala, alkatetzakin egingo doana, baina ondoren, hainbat aldiz komentatu izan dugun bezala, eta behai ala plantatu nion, borondatia da ekartzia eta udalbatzako kide guztiokin batzia, edo, bueno, guztiokin, edo behintzat interesadakaun kidiokin batzia eta departamentutik zuzenian esplikazioa jasotzeko. Horren hori, datorren hastian lehenengo bilera izango da, eta aurki danon arteko hori izatea espero dugu. Eta beste bilera bat eskauta dauena, gogoratzen bazate ura agentziakin, oantxe urte bete izangoa, batu ginen, da Mijoa bailarako saneamenduan inguruan, azterlan bat etxen ari zian astirekin batea, saneamenduaren proiektuare idazteko borondatia hartu zeuen, 2021 urtean, eta urte hori bukatutakoan gatu ginen, enplazamendu egin genduen, berriz ere elkarrekin batu, eta ikusteko pixkat azterlan horrek zemantzuan. Eta bueno, hori ere eskauta dut, eta gai hori ere nahi deu pixkat mai gainean euki ezta. Horrekin batea gero, bueno, herriko mugaketak edo deslindiak eta hori sortzen dituzten arazuak eta ere nahi ditugu landu. Baina, bueno, hasiera baten bintza, saneamendua da hola potolo dakaun gaixa, gure agentziakin. Eta azkenik nire aldetik aipatzia, espaldi xamarrera izango da, hartu gendun konpromisua pixkat landaketen inguruan, landaketen gaixa ere bada gai bat hor pilpilian, zeukideguna edo dakauna edo, eta landaketan gai korapilatuta dakaun gai horrekin lanian azteko, bueno, azte honetan ja ingendun batzar baten, gatu inan, lehengu mai hau osatzen dugunon artian lanketakin hastia, eta gero, bueno, lanketa horrek ikusiko dugu, ze bide ematen digun, ze lanketatzen dugun, eta, bueno, bintzat ja profesoria hasi deu, eta abera ondo amaitzia ekartzen edo lortzen dugun. Horrek esan da, itorrek ere zozen nahi dala esan. Bueno, atzalde honda noi. Bale, garapen ikuspuntutikan, o garapenetikan esan merkatu txikoko urteko plana indala, maiatzean hasi da benduan bukatuko da, juntzan urtean enginen bezala uztailian eta abuztuan bi merkatu txiki ongoia, bat beko plazan eta bestia portuan, eta bai ingorona urten ere merkatu txiki bakoitza beste ekintza batekin lotu, gastronomia lotuta o artizauei lotuta. Azkenian badia, jendia erakartzeko eta gerturatzeko merkatu txikisai. Baitxa ere esan, garapenetikan, neugo kanpaina bukatu dela, 57 establezimientu partu arte dute, eta 56.000 boleto eman dia. Kanpaina 4 aste iraundeu, eta eman dian boletuen arabera, 560.000 euro mobitzu dia o gastatu dia, balabazte honetan herrixan. Oan kirolea pasatu beha, aldunditxikan ere, aldundiko kirol zerbitzutikan ere biduro laguntza jaso dia, bat, futbol zelaiko belarra aldatzeko 155.000 euro gastatu zian, eta aldunditxikan lortureu 108.750 euro. Miroiz pilotalekua frontizaren arrixa aldatu eta irizgarri pintzeko ere, zakaun, gastaturia 53.214 euro, eta horretatikan, 31.940 euro diru laguntzetan jasoria aldunditxikan. Honekin, berriz, esateu, oso importantia dela proiektuak
definitxute eukitzia da garatute eukitzia. Diru laguntzan epiak oso motzak esatea, diru laguntzak eskaerak etxeko, orduan proiekteko espalimaro garatuta, fetxatan ezea sartzen. Orduan, bueno, adibide hone bixan kontutan eukitza, berriz, esateu, proiektua garatute eukitzia ezinbestekoa dela. Bai, ni nahi dut komentau, badakizue juntzan urtean, 2021 urtean, feminismo batzordetikan bultzatuta parte hartze prozesu bat egon zala emakumeen jabekuntza eskola bat sortzeko herrixan, eta 2022an hasi da martxan, eta juntzan hastian elkartu ginen, eta hasi antolatzen hurrengo hilabetetako egitaraua, eta asmoa da behintzat, hilero, zehose antolatzia eskola hortatikan emakumeei beira. Bai, eta komentatzeko Urasamendi Ausua eta Debako herrixa lotzen dituan Zubizko obrak badijoaz poliki aurrea, hainbat urtietan ikusi den estruktura gorrixa atzo bukatu zeuen kentzia, eta, pixkat oan, obra jarraituko dugu, pixkat mikropilote batzu sartu behar ditue alde bisetako pilaretan, eta, pixkat ja lurra bota, eta, aurrera behirako obrak, baina, martxa honian dijoaz, berak oso gustora doz, eta, hori, eskerrak segitzu ematen Urasamendiko bizilagunai, eta, urrian dauela ja Zubixa ibiltzeko epia. Erki, horrek esan da, zoze nahi bezu komentau abiza, beste laurra zeitzuko deu. Eta hirugarren puntuan sartuko gea Domingo Ibeibarriaga plazaren erabilerari buruzko hitzarmena. Gai hontan neuk gidatuket, baina dakizuen ez bertan bizi naiz eta usten ditu biharra dakat, zinde parte hartu gai hontan, beraz garoai emango diotitza. Arratzalde ondan hoi. Ibilbide luzia dakan hitzarmen bada hau, bertako auzotorrakin hainbat bilere egin ditugu, eta gobernazio batzordian ere landu eta adostu deu hiru alderdizon artean. Udala eta bertako komunidadeko jabekideen arteko hitzarmen bada. Alboka aurreko plaza eta gainean dakan plaza atzekuak erabilera anitza dake, eta hitzarmen honek bakoitzan, hau da, udala eta jabekideen ardurak zehazten ditu. Beste gabe. Bai, beste gabe. Jon, Inigo? Ez, bakarrekan esan, guk ondo ikusten daula hitzarmen hau, egizan plaza horrek egin zienetikan horrela funtzionatu izan da, erabilera publikoa eta erabilera ondisa daken gauzak dira gaina, merkadillo horretzen da, tiboiuako jartzen dira jaixetan, eta horre desgaste bat badaka, hor baldozak aportzen dira, soltatzen dira, filtrazioak doz, eta pribatua da, baina erabilera publiko handikoa. Orduan, aziretik beti udalak bere gain hartu izan dugu horko gastu guztiak, mantenimentu eta konpokentanak, eta hori da pixkat forma eman eta ez idatziz jartzia, baina guztiz ados. Inigo, zoze gai honen inguruen? Jonek esan doanaken eta garoak azaldutako ergin bat. Bai. Erki, beraz, Domingo Ibeibarriaga plazaren erabilerari buruzko hitzarmenaren aldeko bozkak, beraz, aldeko 10 botoz, eta nire azte izela konputatzen, abstentzioa ez, baina hoxe. Beraz, pixkat hildontatik, komentatzia, alako hitzarmenak normalian alkatiak sinatzitxula, baina, adierazi detenez, nik parte hartu ezin detenez gai hontan, alkate orde Garo Arizmendi izendatuko da, izendatu ez. Bai, beak sinatuko dela hitzarmena. Erki, laugarren puntua, pasauta, udal biltegia eremuaren xehetasun azterketaren behin betiko onarpena planteatzen da, eta udal biltegia eremua kanteratzeko eremua da.
dentizinekoa edo bustonekoa zen almazena, Bixena, igual ez? Lehenengo dentizita gero bustona izan zen almazen haura. Haura bota ondoren, esparru hortan, eremu hortan gatudan espazio hori urbanizatzeko eta han atzian kanteratzeko etxe eta irisgarritasuna lortzeko obra bat kontemplatzen da. Orduan, aktuatu edo ejekuzioa egin aurretikan, komeni izan xetasun azterketetxia hirigintzako erramintza hori dalako obria nola ingo dan determinatuko duena, eta aldekotasuna jaso deu alderdi teknikoetatik eta batzordian ere informatu zen, da beste gabe behin betiko onarpena ematea ekarri deu. Behin-behineko onarpena eman zitzakon, jendaurreko erakustaldixan ere ontzan, alegazioik etzan egon, da beste gabe behin betiko onarpeneako ekartzen da ona. Ez dakitxonek, zoze komentaixoik? Bueno, zer, azkar, ez da zuzok ere dut egin eta ez, hau aurreko legislaturan bota gendun pabelloi izar bat izan zen, egiz esan askotan ematen da, pabelloi izarra bota eta listo, ez, egun batetik beste etxeko gauza badala, baina sekulako buruko minak eman zigun gauzat izan zen, eta gure asmoa zen aurreko legislaturan bota eta eremu etxekuntzia, baina segun denporaik eman luzatu zen, eta pendiente gatu zen legaldi hontako horko proiektu idaztia, eta idazti dezu, eta egiz esan soluzio gaukizia ematen dala inguru horri irutzen zaku. Hor zauan urtazkotan lokal handi bat, oso gora txarrian, brigadak erabiltzen zona beti gorde, izetako balizio zuen traste zardanak gorde, askotan etzen daun bezala, eta askotan urte askoren ondoren, azkenean nik uste eskuetatik anpizka juntzala, eta hor zauan arrotoi pilo bat aparte, traste mordo bat. Orduan hori ustutzen, pasatu gendun 6 urte bete, eta gero hor topatu ginean, zozela bidoi batzuk aziduakin, grasakin, eta ez dakizelako produktu kutsakorrakin, ezakigunak zerzian, eta inok zitsunak kudeatu nahi, hartu nahi. Eta onginean bidoi horrekin, 6 urte bete, jira bueltaka, eta horrek batez ere atzeatu zigun proiektu hori. Baina, legaldi ondo plantatu duzuen proiektua egokixo erutzako, eta gugor. Erki, beraz, udalbiltegi eremuaren xetasun azterketaren behin betiko onarpenaren aldeko bozkak. Hau batez, onartuta gehatzen da, beraz. Boskarren puntuan, dakau, Angulan Arrantzari moratoria adierazpena, Berdeak Independenteak herri plataformak aurkeztua, lehen esan bezala, abenduan ere karri zana, eta mai gainean utzi zana, gaurko udalbatzara ekartzeko. Inigoi emango diotitza. Mesedez isildik, Ze katxondeo dau. Errespeto bat, Zartu. Atzea aurrea. Zutik ez. Udalbatza 7etan hasten da, Bueno, burrengoan errespeto zetorri, zarta gutxiagokin. Beraz, Inigo, hitza zeuria. Mila esker, alkate jauna.
Bueno, joan den abenduan, mozio bat aurkeztu duen, alkateak agertu duen bezala, Angulan arrantzari moratorio bat eskatuaz. Bere momentuan eman genituen azalpenak, zergatik ekartzen genuen mozioa pleno horretarako. Hain zuzen ere, 2021, sasoi hasten zalako azaroren 2021 azarotik eta urtarrilan bukaerara arte. Ikusi ginulako eta justo jabetu ginelako denbora hortan, mozioa ipini baino egun batzuk lehenago, Eusko Jaurlaritzak IFES, itsaso ikertzeko zientzialarien kontseiluan gomendioak ez jarraituaz, lizentziak, aurten ere, lizentziak luzatu zituela. Egon dia, ze izango ziren, beraien agerpen ofizialean esaten zuten 719 lizentzia lehortetik eta 77 itsasontzieetatik. Gero, aipatuko, gero matizatuko dut, zifra hauek. Orduan, ze gomendioanak esaten zuten, 0 kaptura, habitat guztietan, angiraren adin guztietan, eta noski, hau ez da gaur egun, ez bakarrik hemen, ez da beste toki batzuetan ere jarraitzen, baina hemen baita ere ez. Ikusi genuen, aingira, eta hau ja da 1998an, eta aurretikan hasi dan prozesu bat, desagertzeko egoera kritikoan dagoela, kinka larrian dagoela. Naturaren kontserbaziorako nazioarteko batasunak 1200 elkarte dituela bere barruan, hartzen du espezie hau en riesgo extremo de extinción en estado salvaje. Riesgo extremo. Honekin batera, egon ginen aztertzen, zenolako bilakaera aukizoan, aingiraren kudeaketa planak edo aingira konserbatzeko egin ziren bilakaera. 2005an izan saiakera bat, arrakastarik gabe Europa mailan, 2007an Europako reglamentuak, 2007an Europak erreglamentu bat kokatu zuen, 2008an erreglamentu hau Europar estatu bakoitzera transponitu egiten da, beraz, betetzeko agindua eukitzen dute estatuak, eta eskuduntza daukatenak dira foru autonomia erkidego bakoitzak. 2018an, Europar batasunak ikusitza mandako pausuak, 2008tik emandako pausuak, bilakaera onik izan ez zutela, hau da, aingiraren arrantza, nolabait, bilakaera, ez aingiraren arrantza, baizik eta aingiraren bilakaera, espeziaren bilakaera, ez zuela hobekuntzarik edo jaso, 10 urtetan, ikusita, egin zuen abisu kritiko bat. 10 urte barru, espezie hau zerbait serioago egiten ez badugu, galdu egingoa da betirako. 40 milioi urte planeta honetan egon den espezie bat. 40 milioi urte. 2022 honetan gaude oin inpaz baten, oraindik ikusten da eta ageri da, gure gaindiko erakundeen partetik, pauso finkoak oraindik ez diala eman, eta orduan ikusita erakunde publikoa eta eskuduna den udaletik zerbait egitea proposatu genuen udaleko mahai honetara. Beraz, hori izan pizkat, hau egin esan dut pizkat kokatzeko. Zerrek motivatu gintuen momentu hartan. Eta, bai gogoratu, gehala, Europa osoko eskualde bakarra non aizialdeko arrantza baimenduta dagoen. Udaleko beste alderdiak eskatu ziguten denbora gehiago,
testuingurua mozioa aztertzeko, eta bai, onartuko nuen dudarik gabe, jabetzen gara, ipini genuela egun antelazio gitxikin, eta gaiak merezi zuela, behar bada hausnarketa gehiago, eta beraz, oraintxe gaurko egunean berriz gaude hemen. Bitartean, gertakari bezala, eukidoguna aste hontan, ekologia batzordean, agerpen bat, osoko bilkura honetan bebai, publikoan dauden, Euskadiko Angulero elkarteen ordezkariekin, beraiek eskatu zuten agerpena eta beraien ikuspuntua azaltzeko. Labur bilduz, luzatzen zioten aingiraren gainbera beste faktore batzuei. Kontutan hartzen ez diren, beraien ustetan, kontutan hartzen ez diren beste faktore batzuei. Hauen artean, aipatzen zuten habitat galera, turbina hidroelektrikoak, urtegiak, kutsadura kimikoa, beroketa globala, parasitoak. Egia esan, honek jasota zeuden mozioan. Jasota zeuden Estibalizazen hitzetan. Jaso genutelako bere hitz propioak mozioan, beak onartzen du, daudela hainbat faktore eragiten dituenak. Nagusiak hauek. Baina baita ere esaten du, gehiegizko arrantza faktore hauen artean daudela. Orduan, aipatu zuten hori, elkarteko ordezkariak aipatu zuten hori batetik, gero aipatu zuten ibaiaren kargari buruzko txostenik ez zeukatela. Honekin, gure ulermena behintzat izan zen, behar bada, gero erregualdetan esango dute, zuzenduko diate. Hau da, ibaiak onar dezaken angira kopurua, bere oreka, natur oreka apurtu gabe. Orduan, eskatu zioten itxura zaztiri ez dute jaso, baina honen inguruan gu bai nahiko genutke matizazio bat sarri. Kontuan izan da, 1960an gure ibaietara 100 bat angula iristen bazian, 100 bakoitzeko esan nahi dut. Gaur egun, aiatzen dira, 6. 6, beaz, hau eskatzia, astire hau eskatzia, ikusitza zen nolako progresioa dakan espezie honek, zentzuan dirik bintzate zio ikusten. Gero, modu nagusi baten aipatzen zuten, Europako harrapaketaren 100% bakarrik egiten dela hemen, eta, hau, berbada batzuei emango dio, uskeri bat dela, baina gu nahiko genuk hemengo maiontan gauden ordezkaria bintzat, eta bai, eta jendea, noski baiet, hemen, osoko bilkurantan dagoen pertsoni, izkate proportzioen gai hau nolabait jorratzea. Kontuen izan behar dugu, Europa oso handia dela. Espainiako kostaldea dira 10.600 kilometro karratu. Gudakau 256 kilometro. Gure kostaldea da Espainiako kostalderen 2,12, 2,12. Beraz, luzatzen badugu Europa osora, kilometro mordoa dira, erreka mordoa dira, eta beraz, kontinente oso, gure kontinente oso honetan, gure kostaldea ze portzentai da. Espainiako 2,12 baldin bada, Europako ze portzentai izango da. 100% hartzen deuna, esatea guk Europako 100% bakarrik hartzen deun, da zentzugabeko afirmazio bat. Zezan nahi du hori, errekara igotzen diren angulen 100% hartzen dutela, dudarik ez. Honek ez esan nahi du, hemen sartzen diren angulei egurra ematen ezaiola, naiz eta Europa osoko 100% izan,
Beraz, proportzioakin pizkat zentzu zibili behar geha. Ze, azkenian, gure ikuspuntutik egiten du nolabait jendia pizkat konfunditzu. Eta gero, baitxa ere, honekin, zifren atzetikan, gauz bat aipatu nahiko nuke. Anguletaz gabiltza izketan, dia aingiraren alebinak. Aingiraren alebinak dakate gutxi bera, gero behar bada zuzenduko diate, 6 zentimetro, grongo bat pisatzen dute. Kilo baten 1000 angula daude, beraz. Lizentzia bakoitzeko pertsona batek, hemen, Euskal Autonomia Erkidegoan, hartu dezake 2 kilo angula, eguneko, lizentziako, beda barruan. Horrek dira, zenbat, 2 kilo, 2000 angira. 2000 angira, ustezko angira. Hemen esaten ziguten, bueno, zeba ez da, bai aipatu ziguten, elkartekoak esaten ziguten, zergatik ez da aktuatzen angira nagusiekin, zergatik angulekin. Angira nagusiak daka biziziklo oso luzea, 20 urteko biziziklo oso luzea. Baina zuk angula honi ematen ez badio aukera, naiz eta hainbeste arrisku pasatu behar, lehen aipatu ditudanak, urtegiak, kutsadura, eta beste guzti honek, aukera ematen badizu, zuzenean, errekara aiatu bezain laster, errekatikan kentzen baduzu, potentzial guzti hori, dudari gabe ez da bilakatuko, direnak direla. Beraz, kontuan izan, orokortzen badugu zenbaki hau, gutxi berara agertu ziguten 1000 kilo. 1000 kilo harrapatu ziala hemen. Euskadi joan zen, sasoi, azken nungo sasoien ez dakit dan, 1900 izango da, 1920, ez dakit. Gero igual zehaztuko dute. Badakizu zer dan, ez? 1000 kilo, gramo bakoitzeko, da, 1.000.000 angira. 1.000.000 angirei, ez zioten bera aukerara ere eman, 1.000.000 angirei. Hau, pasatzen badu gainera, ez hori bakarrik, guk guri espeziak kezkatzen gaitzu, baina konbertitzen badeu, hau, 1.000.000 angira, zenbat arrain, eta hau, behar bada, tristea, baina tonetan ipintzen dut, zenbat arrain bilakaera daukan, angira bakoitzak eukiko ditu 3 kilo. 3.000 tona arrain. Potentzian, 3.000 tona arrain, ziklotikan kanpo utzi zuten. Eta hau ez da, barkatu, hau ez da inoi leporatzeko helburu. Hau da bakarrik zifrak aztertzeko. Hemen, angula ez da bakarrik hemen arrantzatzen, beste toki askotan arrantzatzen da, nire helburua da bakarrik zifrak agertzia. Ze dala guk gaude izketan espezie bat, diazela alibinak, eta jabetu behar gera honek, potentzial guzti hori saiesten gaudela, orokorrean. Ez den nahi esan hemen bakarrik hainbeste tokitan. Ez hartu modu pertsonal baten. Orduan, hau nahiko nuke bizkako kokapen bezala, mozioa ez dut berriz irakurriko, ez daka zentzudikan, bai ingo dut laburpentso bat. Mozioa bera bai, testu, aurrekariak eta ez. Bai, mozioa irakurriko, bai. Aurrekarietan, egin genuen lehenengo jaso, Jon Mikel Fernandez naiz egunkarian argitaratu zuen artikulu interesgarri baten, zauala berez, oinarrituta neurri handi baten, angiri buruzko liburu interesgarri baten, El Evangelio del Anguila, gomendatzen detela hemen dauden pertsonea guztiei, benetan oso erakusgarri. Eta orduan, hori azalduta, hor azaltzen zan pizkat angiriaren bizizikloa, eta gero, ze bilakare aukituten. Estibaliz Diazen pizkat beraien ikerketak edo gomendioak agertzen zian, aurrekarietan. Bai aipatu erakusgarri bezala, guk gure delak,
angirari eragiten dioten faktore askotan, behar bada, ez daka ahalmenik momentu hauetan eragiteko. Baina bai, eragin dezake, gure ahalmenen barruan, gure eremuren barruan, gehiegizko arrantza faktorean. Zau, ipintzen ginen dei bat, ia noiz zientzaren konbenio jarraituko genituen, edo, ez dela, oitxurak tradizioa hartuko duen pisu gehiago, behin eta berriz. Jadanik, galdu ditugun hainbeste espeziekin batera. Eta gero epatzen ginituen, udalak ze egin zezaken. Osa, azkenean funtza, mozioaren funtzan, zan, udalaren eskumenak. Hori burruz, debate bat euki ginen, ekologia batzordean baita, ja, behin horrezkari junzilenean, ia udalak eskumenik daukan edo ez. Gu mozioan sartu genituen, 2016 legeko tokierakundei buruzko legearen artikuluak. Horra aipatzen da, 17. artikulua ingurumenaren babesa eta garapen jasangarria modu osagarrian antolatzea, sustatzea, kudeatzea eta defendatzea daka udalak eskumen propio bezala. Udalerrientzako gordetako ahalmen horien edozein murrizketa egoki arrazoitu beharko da. Eta 19. artikuluak eskumen propia edukitzeak esan nahi du udalerriek dutela arloko legeriak edo foru botere araugia. Hor zauen funtza, nun udalonek aktuatu edo parte hartu zezakeen. Eta hon ja, mozioa sartzen nahi, mozioan eskatzen genuan, Mutriko udalak 2016 legea, apirilaren 7koa, Euskadiko toki erakundei buruzkoan oinarriturik, jakinik angira europearra, angila, desagertzeko egoera kritikoan dagoela, eta txosten zientifikoen arabera angira angula hilketa kausa antropikoagatik 0 edo 0-ren hurbilenik kokatzea eskatzen dituztela, Mutrikuko udal eremuan angularen arrantza moratorioak ezarriko dio. Bigarren puntuan, udalbatzak eskari honen berri, erabaki honen berri, udaltzaingoari, ertzaintzari, arrantza inspektoreari eta sepronari emango dio. Orduan, honezian, mozioaren puntuak. Hau, dei bat egiten dut, orain, hau esan da. Lehenengo deia da Eusko Jaurlaritzari, ez? ICESen gomendioak jarraituaz, lizentziak, gure ikuspuntutik behintzat, dagoen egoera larri ikusita, lizentziak eten ditzala, denbora baterako. Udala honetako ordezkariei eskatzen dieguna, irtenbide baten aintzindari bilakatu gaitezela. Espezie baten desagertepena saiesteko, Mutriko udalak bere aletxoa ipini dezala. Udal hau eredu bilakatu dadila, beste udalerrientzako aingirak salbatu nahi baditu. Denbora, ez dakau. Eskerrik asko Inigo. Ondoren, Rubenek bilduren izenean, itzengo dugu eta ondoren Jonek. Atzalde ondan hoi, Inigo zuk esan dizun bidetik anez, aurreko plenuan aurkeztu zen mozio hau, beste bi alderdiok eskatu ginen mesedez gaixa berri xasala guretzat eta egun batetik beste aietutako zenez, ez ginen leuki astirik pixka lanketa etxeko gai honen inguruan eta atzatzeko eskatu ginen, eskerrak emamo, atzeatu zinuelako. Ez hilabete honetan bakoitzak bere aldetikan informazioa jaso deu, landu deu, elkarrekin aurrekoan batzordien ginen, eta zuk esan dizun bezala Euskadiko anguleruen elkartekoak egitorri zian, eta buran ikuspegi mantzeuen eta bota zeuen mai gaina, eta nik usten dut, nan argi ikusti zela, eta tokidan ikusten den bezala, zorritxarrez, angilia, desagertzeko arriskuan dagoen beste animali espezie bat dela. Eta, egiz esan, gure artea, aiatu balen bada ere, abenduan gai hau, 2008 baino lehenuotia, instituzioak, gai honetan eskumenadaken instituzioak lanian ari dira, batetik Europa aipatu dezulen Inigo, Espainiako estatua eta estatu autonomiko erkide ezberdinak ere lanian ari dira, eta Eusko Jaurlaritzako
arrantza saila eta ingurumen saila ere batetik eta bestetik Foru Aldundia bakoitza bere esparruan eta dituen eskumenean baitan ere lanian duz, ez? Lan horretan ikusten dira, azterketa ezberdinak indiala, arazoa aztertu da, zer dan gertatzen dena, zein jan arazoaren jatorria aztertu da, eta pixkaten arazo horrei bueltia nola eman eta nola egin angiria desagertu ez dadin, ez? Eta hor pixkaten, usten dut azkeneko maixen onginean batzordian batuta, ikusten zen, da gaur zuk zen zumezela, zeuk aurkeztutako mozioan ere ipintzen dugu, ez? Hori gertatu puntu honetan egoteko, ez dela bakarrik gai bat esan dela, baizik eta puntu ezberdinak esan dira hor faktoriak puntu honetara jatzeko, batik zuk esan dizun bezala arrantza, bestetik depredadoren kontroleza, ibaien egoera, gaur egungo ibaien egoera, turbine hidrolitikoak, usten dut zeuko aipatu duzun bide berdinitekan, eta mozio eta informatzen toki guztietan agertzen da bidetikan, ez? Orduan, azkenen astietan egindako lanaren ondorioz, argi ikusten dugu gure aldetikan, konpartitzen deula egoeraren analizian, egoerak eskatzen gaitzuela, baina mozioai ezin dixau baiezkoa bozkau, ezin dixau baiezkoa bozkau, ze eskatzen dana, mozioan eskatzen dana, ez da gure eskumena. Usten eta horrekoan hitzen genuela pixkat gai honetaz, usten da gero nik bestiak agurtza jonitzen bitxartean, zuek ere itxura denez izketan nintzen nuen zerbait, baina usten dut araua zela, ez eskumena gure, ez da gure eskumenak. Guk ezin dugu arrantza debekatu, ez da gure eskumenian dauena, eta guk ezin dixau ertzainai edo beste autoridadei esan arrantzan dabilenai haure eta juteko. Eta hau ikusitza, aingiria desagertzeko arriskuan hor dagoela ikusitza, gu horrekin keskatzen gea eta keska horrekin batetzen deu, eta Eusko Jaurlaritzako arrantza sailera eta ingurumen sailera gure keskaren jakinarazpena bisalduko zako, angilearen desagertze horretan, ez desagertzeko neurri egoki hartu behar dituan, neurri egoki guztiak hartzeko. Hau da, beraie dira eskumena dakena, orduan, dakaen azterketak eta dakaen datuen arabera, izan daitezela beraiek neurriak hartu gelmetxo, izan daitezela beraiek neurriak hartuko dituztenak. Argi du, desagertzeko egoera kritikoan dagoen aingire Europaerra babestu inbiar dela, eta babestu bihar honetan bultzatuko deu, lagunduko deu, baina beti ere hori da, dagokion sailari bultze egiten. Eskerrik asko, Ruben. Jon? Aurreko plenuan, ere nik komentatu noan, ni ez nitala sentitzen, behintzat kapazitatuta horrelako gai baten inguruan horrelako erabaki bat hartzeko. Ez naukalako nik inolako ezagutzaik, nik eta guk zango nuke, nahikoa ezagutza horrelako gai baten inguruan horrelako erabaki bat hartzeko, aparte eskumen kontuak alde bate utzita. Eta iruditzea dela, asko zegokixu izango zala, batzordea, iritzi desberdintako edo sensibilidade desberdintako jendia gonbidatu, informazio desberdinak entzun, eta horren inguruan bakoitzak gure iritzia edo, pixkat, ereiki edo, ez dakit, argumentazio bat behintzat prestatzen juteko, ez da. Tarte honetan, zeo zer artikulu batzuk eta gauzatzuk irakurtzeko aukera izan deu, eta egisa da, aste arte honetan, euki gendula ekologia batzordea, eta Angulero elkarteko ordezkariak ere etorri ziala. Nik bilera hortan pixkat banakan bilurra, uste noan bilera bat izango zala enfrentamentu bat egongo zana, alde batekoak eta bestekoak, eta gogor jongo zana, eta pixkat beldurra horrekin junitzen batzordea, eta esan behar dut, guztiz kontrakoak egin erten noala, eta irutuztea dela bai alde batekoak, naturtaldea eta berdeak alduzasunetan, eta Angulero elkarteak gauza askotan sintonia nahikonia zozela, bisak konpartitzen zeuen, angula espezia babesteko eta zaintzeko interes bat, ez? Bakoitza bere ikuspuntutik, baina nik uste dut gauza askotan, elkar puntuak edo ateatzen ziala bilera hortan. Eta nik zentzu hortan, uste dut bilera oso ondo juntzala,
balixo izan zoala, balkarre entzutzeko, askotan ez dugu, desberdin pentsatzen da ez dugu entzutzen, eta gu geuriakin jarraitzen da horrea, ustez batzar hori, bizkat aberazgarri izan zela, zentzu horretan eritzi desberdinak eta entzun, eta ikusteko danak nahiko, ez dakit, helburu antzekoak edo izan zituztela, nahiz eta beste gauzatan batein ez? Hor, ukinoan, aukeria, nik behintzat, ezagutzen ez noan gai batea, pixkat gerturatzeko eta gauza batzuk ezagutzeko. Eta ikusi noan azan, Iñigok aipatu dugu, angula arrantza, edo gehiagizko arrantza izan daitekena, ez naiz gaiz hori horrela definitzeko, ez dakat nahiko informazio, baina beste faktore batzun artean bat geixo dela, eta hor dozela, esan duena, kutsadura, errekatan eta ibaixetan dozen saltuak, turbinak, ekosisteman deusestia, faktore asko dozela, eta arrantza, gehiagizko arrantza izan daitekela, faktore bat geixo, ez faktore bakarra, eta ez nagusi ez da ere. Baitxa ere, azkeneko urtetan, Rubenek esan duen bezala, hainbat pauso eman diala. Nik ez dakit nahikoa dian, ez dian nahiko, baina egisa da urte askotan igual, libre egongo zana, baina azkeneko urtetan, 2003an lehenengo dekretua uste eta onartu zana, arautzen doana, ja lizentzia beharra dergortzen deu, angula arrantza juna edozenek lizentzia behar deu, arautzen da, maksimoa jartzen dira, egutegi bat jartzen da, momentu hartan 2003an urteko 5 hilabetetan mugatzen zen angula arrantza, baina horrek ero modifikazioko ukideu, eta ziren 5 hilabetetan zana, oain geixenez ere urteko 2 hilabete terdixan arrantzatu alda. Nahi zan, junda mugatzen. Nik ez nakizan ere, eta itxuraz lizentzia berrixak ere ez dien baten, lehendikan sozenak mantentzen dira, eta horrek hiltzen di joazenean, edo zarra hitzen di joazen neurrixan, borrek ere bajatzen di joaz, baina ez da lizentzia berrik ematen. Orduan hori da, gitxinaka galtzen jungo dan, edo gutxitzen jungo dan gauza bat. Eta azkeneko 15 urtetan, lizentzia kopurua erdira jaitsi da, osake, urrengo urtetan, oraindik aurre ikusten da, gitxu izango diala. Nik ez naiz kapaz definitzeko hori nahikoa dan edo ez da nahikoa. Angulan superbidentziako ez da, edo neurrisak zorrotzauak izan behar dian, edo debekatu behar dan, edo berdiak planteatzen duen bezala, urte batzutako moratoria bat ezarri behar den. Egiz ezan nik ez dakat hortako gaitzasunik, eta iruditzen zat hortako, beste instante batu den adituakin, eta gu baino goixo dakizenakin, hori erabakitzeko, gai izango diala. Alare, aipatu zen baitxa ere, Europar batasuna, eta uste naturtaldeko ordezkarixak aipatzen zoala, apirilean elkartzen diala erabakitzeko ia Europa osoan debekatzen den angulan arrantza edo ez. Apirilean hori Europar batasunak erabaki behar baldin badeu, nik ez dakigu hemen zertan gabiltzen hori eztabaidatzen. Europak erabakitzen bedukatu behar dola, debekatu deu eta txinpun hor bukatu da dena. Baina apirilean olako erabaki baten zain baldin bagoz, gu hain debatu enten ibiltzea, ez dakit zentzu geixei, nik ez diot geixei hartzen desde logo. Eta, justo legedisak eta irakurtzen duen nahi izenean, ze aukinoan Iñigokin ere diskusio bat, guk benetan kompetentziek bazaukagun edo ez udaletxetikan hau debekatzeko, nik esaten honen zet, bak esaten zuen baiet, eta, nahi izan dut justifikatu gaur plenuan nire posizio hori, eta batetikan, Europako Kontseiluan, araudi bat irakurtzen egon naiz, eta helburu nagusitzat jartzen du, Europako batasuneko arrantza politikan, eta niri dizelo asko gustatu zait, eta da, helburu nagusia da, itsas baliabideak babestu eta zaintzea, eta horien ustiapen arrazoizkoa eta zentzuduna antolatzea. Oinarri jasangarri baten gainean, eta itsas ekosistemaren izango duen eragina gogoan hartuta. Filosofia mintza, desde logo nik horrekin guztiz bat etxetet, kontua da, hori betetzen da, edo ez da betetzen, edo gero neurrezak bide hortatikan egokixak dian edo ez. Eta esan detena, kompetentzian inguruan, topatu dut, Euskal Autonomiko Estatutuan 10. artikuluak ezartzen dugu, barruko uretako arrantza eskumena esklusiba Eusko Jaurlaritzarena dela. Orduan, udalak eta diputazioak eta inokez. Eusko Jaurlaritzan kompetentzia esklusiboa da, ibaietako barruko arrantza guztia arautzea, eta lizentziak ematea ere, bai. Orduan, garbi, guk ez dakagula kompetentzia ikan. Hori izan da, horrek ez du izan nahi, dana libre plantatzen dunikan, guk ardura bat partekatzen dauzuekin ere, angulak esan duzun bezala galtzeko arriskuan dagoen animali bat izan dut espezie bada, munduan 52.000 espezie daude galtzeko arriskuan, eta angula, angirak eta angulak, dia horko kasu bat, eta gure arduratzen gea, irutzen zaigu gauza honek arduraz jokatu behar dela, eta aldan guztien behar dalden bada, espezie honek eta besteko ez.
Oain, hortarako neurri egokizena dan debekatzia, edo moratoria bat, edo neurri zorrotzago jartzea, hortako gaitasunik ez dugu ikusten gore buruan, desde logo. Eta, bueno, pixkat hori esan da, esan mozioa bea, beste modu batekoa balitz, guk igual babestuko genduke. Baldin balit, gure ardura erakutsi angularen egoeran inguruan, edo Eusko Jaurlaritzari eskatzia, ez dakit, beharrezko neurriek hartu ditzan angularen, ez dakit, bizirapena mantentzeko, horrelako tono baten balitz, guk balde boskatuko genduke. Baina esan izun bezala, niretzako, ez da ondo planteauta, zaben planteatzen dena da, guk eskumenik ez daukan gauza bat hartzia, hau da, hau onartuko balitz mozio hau, Mutrikuko udalak guk geuk eure burua izaten dizu debekatu behar deula. Jakinda ez dagoela gaitasunik debekatzeko, orduan. Iruditzen zait egongo gineakela geure buruen gainatzen eta baita herritxarraken gainatzen. Ez dagoelako hortako kapazitatea ikan. Mozio onartu ezkeo, ezingo genduka ejekutatu. Ez dagoelako hortako gaitasunik. Orduan hori hola izan da, guk beste bideik ez daukusten mozio honik kontra boskatzeko baino. Beste moduko mozio bat izango baliz gai honen inguruan, igual alde boskatuko genduke. Baina plantatuta dagoen bezala plantatuta, ez da ikusten moduik alde boskatzeko eta kontra boskatuko du. Bueno, zuen azalpenak eskertu. Pena handia ematen digu. Pena ematen digu. Esan duzu, zuen kezka agertu duzu, eta hori txalogarria da, kezka agertzia gai honen inguruan. Baina kezka ez da mekoa. Hemen, Europar Batasunak, txalo bat, bozinazo bat joba zuen 2018an esan da, hau ez dihua inoa bez. Planak ez dabiltzate lanean. Horregaitik zerbait egin beharra zegoen, eta itxuraz, hemen, azkenengo adibidea, zuek esaten duzu, eskumena daukatena lanean dabiltzatera. Lanean dabiltzaten frutua da, oraindikan lizentziak ematen direla. Gure eskumenan, Eusko Jaurlaritzako eskumenen barruan, lizentziak ematen direla. Aipatu duzu bilera, sintonia bat egon zela. Sintonia bat egon zan, beste faktoretan, gure kezkatzen gaitzu. Zelan eragiten dion, aingiran, bizizikloari, urtegia, kutsadurak, aldaketa klimatikoa, eta beste faktoreak. Baina, mozionen funtzean, sintonia, zero. Absoluto. Beraiek ez zuten ikusten, inolako beharrikan, inolako debekurik esartzeko, ikusten zuten beraiei beste faktoreai eragin eta guri lagapakian. Eta guk hori ez genuen ikusten. Bilera ondo juntzan, eta eskertu, etorri zazen, jarrera, erakutsi zuten jarrera eskertu. Pizkate, azalpenak ematen eta, baina, gure desadostasuna mozionen funtzean zegoela. Eskumenen kontuan, Rubenek eta Jonek aipatu zuen, guguek ez dakaloa eskumena, orduan, tokiko erakunde lege hau ez du ezertarako balio. Hemen, aipatzen da argi eta garbi, esaten da, lehen irakurri doan bezala, udal bakoitzaren ardura dela, ingurumenaren babesa eta garapen jasangarria modu osagarrian antolatzea, sustatzea, kudeatzea eta defendatzea. Gure dela horretarako prest dago, aipatu duzu, barne horretan Eusko Jaurlaritza da eskudun. Eta eremu publikoan, dominio publiko maritimo terrestre kostaz da eskudun. Baina honelako jarduera baterako presta gaude pauso bat emateko eta behintzat gure eskumen horrek nolabait aldarrikatzeko helburu publiko on baterako, ingurumenaren babeserako. Presta gaude? Ez gaude prest. Zoritxarrez gaude prest. Erantzuna izan dela kontrakoa arrazitu dezaketela, nor daki zer egingo duten. Baina pauso hori eman da, benetan izan gintezken nolabait aurrekari. Ez bakarrik angiraren gai honetan, hain garrantzitsu den angilaren bilakarearen gai honetan. Baizik eta bebai, Euskadiko toki erakundeko lege honek ezartzen dituen puntuak nolabait heltzen, udal bakoitzerako heltzen.
eta eredu izan gintezkeen beste udalerri batzurendako. Beraz, pena handu izartzen dugu. Aukera oso politxa izan zen, nolabait irten bideri gabeko tunel honetan, argi apurtxo bat ipintzeko, ze azkenian, egongo dia, hartuko dute erabakiak, egongo ea zain, eta azkenian, espezie hau galduko da. Baina, ni dana dela, eskertzen dut aukera, mozioago aurkeztu izana, entzun izana, eta, boskakin ezin dut gehiago eskatu. Pena handiz, baina, Beraz, hiru taldien adierazpenak entzun ondoren, boskatu ingo dugu. Eta Angulan Arrantzari moratoria adierazpenaren aldeko boskak, aurkako boskak, eta abstentziorik ez. Beraz, kontrako 10 boskarekin aldeko boska batekin, ez da onartzen mozioa. Edozein kasutan, Rubenek adierazitako ildotik, udalak bai bideratuko dela harreman bat arrantza sailarekin, gai honen inguruan pixka bat azalpenak eskatzeko, egoeraren berri izateko, eta segatik ez, eskumenen kontuen ere, behaien ikuspegixata trukatzeko. Beste gabe, honek izan dira 5 puntuak eta erregu galderetara pasatuko geha, lehenengo maixan egon deitezkenak, Jon, Jose, Inigo. Hoi, gai ez aldatzen dugu, hau, jakin dezazuten, hau, gai ez aldatzen dugu. Hau eztabaidatu izan dugu azte honetako hirigintza batzordian eta baita ekologia batzordian. Alkateak aipatu dugu hasieran, da portuarekin zerikusia daukana. Azkenian, guk enteratu ginean, joan den astean enteratu ginean, lizitazioa, Eusko Jaurlaritzak portuaren kanpoko babesdikea luzatzeko lizitazioa elektronikoa iriki zuela. Erten behar dezue? Erten behar dezuena, mesedez jun, ja. Besteak gelditxuko zate edo gelditxuko zate? Bai, tranque. Enteratu ginen, lizitazioa iriki zuela Eusko Jaurlaritzak. Aurreko hilabetian egon ginen izketan zurrumurroa zebiltzala, baina, gauzatu zen. Pena handiz, jaso ginen, udal honek gudakiloa bintzat, ez zuela lizitazioen berririk jaso, eta ez da barruko dokumentazioaren inguruko zehaztapenik ere. Eta hori iruditzen zaku benetan tamalgarria ez urrengua. Gauz bat, holako oinarrizko gauz bat herri honen etorkizunerako, ez, lizitazioen goraberak presioak enduta, presioa, gizon bezala dia, 15 milioi da, zemata? 15 milioi 700.000 edo inguru, beza gehitzuta 18 bat, hori dakarrik, hori hortara, pantaila hortara ailegatzea bakarrik ez ginen lortu, eta ez dakizkigu zehaztapen gehiago, baina bai dakigu, hori, justo dela, kanpoko dikeari gelditzen zezkion, ondoa 50 metroak bukatzeko. Guzti hau, dudarik gabe, Europako diru freskuakin. Darra, txoio darra. Ematen dugu sensazio bat, azkenian, obra honen portuko obrak, joan zan hastian bukatuko bazian bizela, eta oin berriro jarraitzera doazela. Ez dela pasatu denboraik. Ez dela pasatu 10 urte luze.
Ematen du, bueno, orduan, bukatu ginen pasan astean, lizitazioa berriz, ez da. Osea, hemen, hau, jarrai dezagun obrakin. Eta, osea, 10 urte luzi igaro dira. Hau ez da Peter Panen el mundo de nunca jamás. Osea, denbora nahiko pasatu da, gure barruko portuaren portare ikusteko, hondartza eta dike berriaren barnean sortu den dinamika aztertzeko, eta denbora luzio hontan, jendia ebai aldatu ingara. Beraien zertikortasuna eta eremu publikoaren erabilpena nolabait aldatu da. Eta azkenik, legeak ere aldatu dira, baina itxuraz proiektu honetarako ez dagokio legea aldaketarik. Bi aipatuko ditut. Abenduan 9koa ingurumen kudeaketari buruzkoa Euskadin, lei 10/2021. Azaroan 25an, lei 9/2021, ondare naturalaren babeserako Euskadin. Osea, holako proiektu bat ez legokio behintzat konpartitzu behar ingurumen zaiakin eta kontrastatu dauzkagun lege eguneratu hauekin ez. Gu dakiula behintzat, ez. Ez ditu Eusko Jaurlaritzak, itxuraz ez du aldaketa honek kontuan hartu nahi. Nahi duguna guk ikusten dugun bezala da 2000 urteko proiektu honekin, 2000 urtea, osea, mende hasierako proiektu honi, buru belarri, aurrea. Eta guretzako da onartezina. Apustua sigurtasuna izango bada, zergatik ez da egiten. Daukaguna hobeago konpondu. Zergatik nahi dugu gehiago dikea luzatu. Zer irabazten du mutrikuk dikea luzatzearekin? Zer lortzen da? Hoy momentuan mutrikuk zer irabazten du dikea beste 150 metro gehiago luzatuaz. Dagoena konpondu ordez. Zer da? Apurtxo bat, barealde bat, zentimetro bat barealdi gehiago kirolportuan, hori da, bilatzen duguna. Horrek balio aldu, 18 milioi euro, pantalan bakoitzeko 60.000 euro, balio du horrek. Ez aldaude beste aukeraik, segurtasun hau, nahi bada, edo segurtasun, edo kalma txitsa total hau, kirolportu barruan lortzeko beste moduik. Osea, badakagu eta aipatu ditugu ez nijoa sartzea hon debatean, portuen itxierak, hainbeste, osea, teknologia 20 urtetan ez da hainbeste hobetu. Osea, jarraitu behar dugu hormigoian erantzunakin bakarrik, osea, da benetan sinestezina da, benetan hau, osea, lekutik atera digu. Ze esan nahi eta honekin. Zerbait gehiago bultzatu nahi da gure ustetan zerbait gehiago bultzatu nahi da. Non? Tanborra eta kanpoko babes dikean barnean dagoen eremu horretan. Guk ikusten du moduan, hor ez da kontemplatzen inolaz ere, arrantza portu bat, nire palo, osea ez dugu ikusten inolaz ere, guk ikusten dugu hor nahi dala bultzatu kirolportuaren luzapena, haundipena. Eusko Jaurlaritzak beti hartu du hori bere eremu bezala, ez du utzi ezer egiten, guk usten dugu horretarako dela. Hau, batzorretan bai izketan egin dugu, eta alkate bai esan dugu, zelan baldintzatu dezaken proiektuak herri baten, edozein herrian, etorkizuna, zelan baldintzatu dezaken. Kasu hontan, guk usten dugu, dikearen luzapen honek, benetan baldintzatuko gaituela. Aspektu askotan, ingurumena eta hasita, aizialditak hasita, jarraitua, eta eremu horren erabilpenarekin jarraituaz, eta beste hainbat. Beraz, eskatu nahi genien alderdiei, Maiontako alderdiei, fetxa honetan, eta bakarrik egiten dugu herrigo alderetan, aurretikan esan da, aurretikan azalduta bi alderdi hori. Nahiko genizuek eskatu,
nolabaiteko enplazamendu bat edo azaltzia, momentu hontan, guk usten dugu gaudela bide gurutze baten, momentu hontan, proiektu konkretu honekiko eukiko dezuten jarrera. Aurrekari bezala, azken aurrekari bezala, takagu mozioa, onartu genuen mozioa. Iraian onartu genuen mozioa. Ikusitza, goraberak zeudela, mugimendu zeudela portuan inguruan, eta hor, eskatzen genuen, hausnarketa parte hartzaile bat eskatzen genuen. Guk usten dugu, hau da, herri bati gutxien eskatu zaiona, gutxien. Osea, momentu honetan, hainbeste urte ondoren, gutxien eskatu zaiona. Hau, hau dakau horrekari bezala, eta bai, eskertuko nizueke, pizkat jarrera bat, ze usten dugu, fetxa garrantzitsua dela, bai, azaldu, gure partetik behintzat, argi daukagu, gure ahalmenen barruan dagoen dena egingo degula. Guri laguntzeko prest dagoen guztiei dei bat egiten digu, baina guk ez dugu etxiko gai honekin. Osea, ulergaitza eta zinezgaitza iruditzen zaigulako. Beraz, hori, eskakizun hori. Ruben, zuzen? Pixkaten komentatzeko, EH Bildu taldea, udal gestioan dagoen enean, notizia zeuk emantzen inigo, lizitazioen notizia zeuk emantzen nidan, nik alkatari abesatu nion, eta notiziak inbezein pronto, Aitor Etxeberria Portoseko zuzendaritzakin batzarra eskatu deu, Josebak esan deu hasien gaurko plenuen hasieran data jarri doala, eta nola antolatzen dugun batzarra, segun nahi duguna da, mai hontako guztiok, lehen esan dugu Joseba beak ere, proiektuaren nundin orakoak zuzenian jakitzea. Naixo deu, bedetorri, eta berak aurkeztia aldan urrixan danoi, danok informazio berdin entzutzeko, eta danok datu berdinak eukitzeko, ez? Hori da zera batean, lehenengo gauzia indeuna. Eta lehen eskuko informazio hori dakaunian hiru alderdiok, bai da nahiko eginukena, hiru alderdiok mai bat osatu eta gai horren inguruan lanketa bat egin, herritxarrekin eta portuko erabiltzaileekin ere gaixa landu eta pixkat ikusi zein leken, eta, pixkat lanketa horrekin jakuan, aldan eurrixan, herri ikuspegi batekin, egindako lanketarekin, portosekin egon, eta bideratu, zer egin behar den, edo zein jan asmo egiteko, baina beti hori, herri ikuspegi batekin. Eta guk, lehen esan ginen, eta ere, esango dugu, erronka, badoz, erronka gorra doz, batetik nik usten dut ez dagoela herrixan inok, ez doan nahi obria bukatzia, aurrea edo atzea, baina obrak bukatu deixera, herriko portuan segurtasuna bermatzea, eta egiten dena dela, herriaren etorkizuneko onuragarria izan deixela. Nik usten dut hori danon nahiko gula, ez? Orduan, pixkat horri da heltzen dixuna, batzarrain, informazioa jaso, lehenengo eskuko informazioa jaso, eta lanian hasi. Hiru alderdiok, herrixakin, eta ber lortzen deun herri ikuspegi batekin lanketa bat etxia. Jon, zuz esateko? Nik ezakat gauza handirik esateko, egizu esan guk gure posizioa, esan behar daunean esango deu, gauk uste duen moduan, eta iruditzen zakun momentuan, baina ez da gai berri bat. Netzan azkeneko zer uste alkatia, zauk esan zendula, portuko zuzendariaken bilera bat izan zendula, eta esan zizula, aurten izango zela, 2008an mutrikun urti izango zela, eta ez bakarrekan kapoko egia, baizik eta kofradisa, eta txabolak ere berretzeko asmoa bazakela. Hori pleno baten izan zen. Eta bilerak eta informazioa jarra izan dira. Gaina danok dakigu, zebok ere komentatu izan dezulako batzordietan, Europako diru laguntzetan, mutrikuko dikia obra bukatzia hor egon dala, proiektua danok jakin izan dugu, publikoetan da komunikabietan ere azaldu dalako, ez gabil sekretua
sekretuan. Eta aurreko asteleneko batzordien ere esan izun, ez da goitxikan bera datorren gauza bat, ni gogoratzen naiz, ni orduan kanpoan bizi nintzen, ez nintzen Mutrikun bizi, baina 2009, ez dakit, ze urte zan, ametxen Elizataiko eskeirak bete inzian, bai Bildu eta bai EAJ-ko zinegotzi danak, gehi herritxar talde handi bat, eskeitak bete zian, Eusko Jaurlaritzi exigituz obra hori bukatzeko. Ez da goitxi bera datorren gauza bat, baizik eta da pendiente dagoen gauza bat, eta herritxarrak hainbat alditxan behin da berriz, edo herritxarren honen ordezkaritzaren geixengoak exigitu izan duen gauza bat izan da. Baina, egisa da urte asko pasatu dela ere bai, eta, ikusi beharko da, bilera hori, ulertu dizut beak eskatu deitu duzula gaur bilera hori proposatuz, ikusiko da berze plantamentuko indatu zen, edo zeintzu dian asmoak, guk ere ez dakau beste lakaparteko informazio gehiago, lantzen dabiltzela bai, baina detaile gehiago ez dakau, eta ikusi beharko da. Eta inigo izan, astelehenin ere esan izun, danoak hau eskubidea geure posizioa defenditzeko, aldekoa, kontrakoak, eta bakoitzak geure argumentuak, eta geure sentimentuak, eta gauza dakau. Gaina bakigu gai hau, Mutrikun beti izan dela, nahiko, garrantzi berezi bat eukiduana, jendeare azarratu izan da, familiak ere bai bere gara izan gai hau salatezala, gaur egun zorionez, gauza lasaizo doz, baina norbean argumentuak, edo norbean posizioa defenditzeko beti, ez dakit, konspirazio teorixetan eta oinartu beharrek ez dakau. Beti biltzen gara, ipatu duzu, gure ustetan zerbait gehiago bultzatu nahi da. Ez dakigu, baina gure ustetan beti zeo zer. Orduan zan, portu txatarreroa bihurtu behar da. Olako plantamendu sekula esan nian, baina behin da berta, behin da errepikatzen, nik uste jende asko sinistu zoala, portu txatarrero bat izan behar zala. Gero, Pasaiako kanpoko portua erekitzeko, Mutriku portu logistiko izan behar zan, hango arrexak eta hormigoia. Nik hori sekula ez dut plantamentoten ikusi. Eta hain, zabidizte behin da berta ezaten, kanpoko portuan, bigarren portu deportibo bat ereki behar dolako portu zen, nik hori sekula ez dut inion entzun, alderdi barron esan, alderdi barroko bileretan sekula ez dut ize entzun, ez da antzeko ikere. Helburua da momentuz behintzat, ez dut ondorengoako beste plantamentu dagoenik, zebe gisa da, sasoi baten bazagoen arrantza portu bat etxeko, baina nik uste momentu honetan behintzat deskartauta dagoela, eta da obria bukatu. Nikon, bigarren portu deportibik eta olako plantamentu sekula ez entzun, eta ez dut uste hori da nikan Eusko Jaurlaritzan asmoa ere. Orduan, nahiko argumentu badoz, baina teoria konspiratu honetan beti pentsatzen ibili gabe gaizki pentsatzen, eske aurea ongo dia, bestia ongo dia pentsatzen da, gero hartako erabiliko dugu, beste dako erabiliko dugu. Ez gehizen jarri asmatzen ere, nahiko argumentu badakau danok ere, alde edo kontra, edo zalantzak azaltzeko, baina, eta eukiko du honek ibilbide luzia, orduan, jungo gera bakoitza gure posizioak edo markatzen, edo gure iritziak kaleratzen. Hoi da. Bueno, beste gairik, maixan? Bueno, gaur jende gixot horrek zate eta pixka gogoratu ingo dugu,